Kaixo, ni Manes naiz, bizilagun berria. Kaixo, ni Asier naiz, 3. solairukoa. Zer, bilerara ezta? Bai, lehenengo aldia da, eta ez dut inor ezagutzen. Lasai, nik esango dizut. Lehenengo solairuan 2 lagun bizi dira, Miren eta Angel. Gazteak dira. Bai, Miren hori beltzarana da, txikia, betaurreko duna? Bai, oso jatorra da. Eta 2. solairuan emakume heldu bat bizi da, Antoni. Heldua? 75 urte ditu. Ile zuria eta txikia da. Eta bakarrik bizi da. Bale. Ni bizi naiz 3. 4. zu. Ni bizi naiz, Aitziberrekin. Aitziber, nolakoa da? Nire adinekoa, 25 urte, eta hile horia, altua, belarritako askorekin. Badakit. Beno, eta 5. solairuan Jose eta Alazne bizi dira. Jose biboteduna da. Alazne emakume argala da, altua. Oso ondo, eskerrik asko informazioagatik. Beno, ni banoa. Gero arte. Bai, gero arte. Ze pelma.